Kaixo guztioi, kodeuit kasem komeko kasem naiz. Ikasi nahi zaitut, nola erabiliam fispitonen. Espero dut nire ikastaroa disfrutatzea. Ikastaro honetan, anfispiton programazio lenguaian nola erabiltzen ikasiko duzu. Diapositiba honetan amufisen arkitektura ikus dezakezu. Euro inferentzia neuro lauso sistema moldatzailea edo sarean oinarritutako inferentzia lauso sistema moldagarria, Anfis, takagizugeno inferentzia lauso sistema noinarritzen den neurona sare artifizial mota bata. Sare neuronalak eta prinzipio logika lausoak integratzen ditu. Funtzio elinealak urbiltzeko ikasteko gaitasuna du. Zergatik erabili behar dugu Anfis. Mandani inferentzia lauso sistemaren oinarrizko egitura sarrera ezaugarriak sarrerako kidetasun funtzioekin mapatzen dituen eredua da eta, ondoren, Sarrera idetasun funtzioak arauekin eta, ondoren, arauak irteera ezaugarri multzo batera, eta, ondoren, irteera ezaugarriak irteerako kidetasun funtzioekin eta irteera idetzak balio bakarreko irteera baterako edo irteerarekin lotutako erabaki batekin funtzionatzen du. Sistema horrek modu arbitrarioan aukeratzen diren kidetasun funtzio finkoak eta, funtxean, Erabiltzaileak ereduko aldagaien ezaugarrien interpretazioaren arabera aldez aurretik zehaztutako arrau egitura bat erabiltzen du. Demagun inferentzia lausoa aplikatu nahi duzula sarrera irteera datuen bilduma bat daukazun sistema bati. Modelatzeko erabili nahiko zenuke. Era berean, demagun ez duzula zertan zure sistemako aldagaien ezaugarrietan oinarritutako eredu egitura urre zehazturik izan zenbait modelizazio egoeretan, datuei begiratuzkide funtzioen parametroak aurkitzea zaila edo ezinezkoa izan daiteke. Kasu hauetan, kidetasun funtzio jakin bati lotutako parametroak arbitrarioki aukeratu beharrean, kidetze funtzioaren parametroak sarrera irtera datuetara egokitu ditzakezu. NFIS -e arkitektura Sareko egituran bizati identifikatu daitezke, ops, premisa eta ondorioa xeetasun gehiagorekin, arkitektura bost geruza osatuta dago. Lehenengo geruzak sarrerako balioak hartzen ditu eta kidetze funtzioen balioak zehazten ditu. Normalean fuzifikazio geruza deitzen zaio. Funtzio bakoitzaren kidetasun graduak premisa parametro multzoa erabiliz kalkulatzen dira. Bigarren geruza arauen indarrak sortzea zarduratzen da. Bere zeregina dela eta, bigarren geruza arau geruza gisa adierazten da irugarren geruzaren eginkizuna kalkulatutako indarrak normalizatzea da, balio bakoitza tiro indar osoaren zatituz. Laugarren geruzak sarrera gisa hartzen ditu normalizatutako balioak eta ondorio parametro multzoa. Geruza honek itzultzen dituen balioak defuzifikatutakoak dira eta balio hoiek azken geruzara pasatzen dira azken irteera itzultzeko. Amfisek irteera bakarra du. Horrek esan nahi du irteera bakarra duten datuak erabilditzak ezula. Takagi sugeno sistema erabiltzen dugulako sistema honek irte era bakarra du